Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorriak apirilaren 17ko saio honetara. Asteartea da, martxa hartu dugu astearekin eta gaur zer izango dugu. Atzo hasi zen asko hitz egin den epaiketa bat, Altsasuko gazteen epaiketa, eta pasaren asteburuan justizia eskatzen zuen manifestazioa eman zen Iruñean. Azkenengo hamarkadetan izandako erraldoietakoa izan zen, 50.000 pertsona baino gehiago hartu baitzuten parte, eta han ere Izaskun Artigas egon zen. Erreportaia egin zuen eta gero ikusteko aukera izango duzue. Gaur ere bi elkarrizketa izango ditugu, alde batetik Nerea Gamboa etorriko da, nutrizionista da eta gure kolaboratzailea. Ezagutzen duzue, hemen behin egon zelako, beti kontu oso interesgarriekin etortzen da, horrekoan horrela izan zen eta gaurkoan ere horrela izango da. Izan ere, ez dut gehiago esango, gero ikusiko duzue. Eta ondoren, apirilaren 21ean Elizondoko Baztan pilotalekuan jolasean izeneko ikuskizuna emango da Txiki Abesbatzaren eskutik. Eta Jesus Bailon izango dugu gaur gurekin horren inguruan aritzeko. Orain, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 20. mendean gertatu ziren. Lehendabizikoa 1924 urtean Estatu Batuetan. Metro Pictures, Golden Pictures eta Louis B. Mayer konpainiak batu egin ziren eta Metro Goldwyn Mayer telebista eta zinemako ekoiztetxea sortu zuten batuketa horrekin. Orain salto egingo dugu 80ko hamarkadara, 1982 urtera. Erresuma Batuko Isabel Bigarrena erreginak Kanada herrialdeari erabateko autonomia konstituzionala eman ziolako. Ikusi ditzagun orain gaurko titularrak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon, Ainhoa, hauek dira gaurko egunak utzizkegun lerroburuak. Apirilak 17 gaur asteartea Altsasuko auziko epaiketaren bigarren eguna. Auziko 8 gazteek istiluan parte hartu izana ukatu zuten atzo izandako epaiketan. Lehen egunean, Guardia Zibilen bertsioa errefusatu dute eta eurek gau hartan bizi izandakoa xehetasunez kontatu dute. Guardia Zibilek eta haien bikotekideek gaur deklaratu dute Auzitegi Nazionalean goizeko 10:00 aurrera. Nafarroako Landa Garapen Kontseilari Isabel Elizaldek behin betiko balantzaren zain aurreratu du. Pasaden astean izandako golderek garia eta zentzuraren guztan eragin dituztela kalterik handienak. Aurrera eginez albistekin Nafarroan ere gaitzetsi dituzte Espainiako aurrekontuak. Parlamentuak dio aurrekontu egitasmoak krisi garaian areagotutako desberdintasuna finkatzen duela. PSNek eta geroa bai EH Bilduk Ezkerrak eta Alduguk babestu dute. UPNek eta PPek kontra egin dute. Nafarroako zentro guztietan ezarriko dute eskolaren programa ikasleek berdintasunarekiko konpromisoa adierazteko gai izatera egitasmoaren helburua. Eta Nafar Lantsareak 5,6 milioi bideratuko ditu enpleguetan prestatuta sustatzeko. Iruñan, hirian barrena oinez ibiltzeko mapa sortu dute, eta gaurko albisteekin bukatzeko migrazioari eta elkartasunari buruzko estatuko topaketa egin dute Iruñan apirilaren 20-tik 22. Jarraitu dezagun gaurko egunkarietako azalekin eta ea zer daukagun Diario de Navarra egunkarian. Lerroburu nagusian, Altsasuko 8 akusatuek erasoak ezeztatzen dituzte. Azaleko argazkian Buñuelgo N5211 errepidea agertzen da zulo handi batekin. Azpian izenburu hau dago. Suntsiketak eta urak hartutako laborantzak. Goazen orain Diario de Noticiasekin. Lerroburu nagusian urrengoa irakurri daiteke. Altsasuko 8 gazteek Guardia Zibilarekiko gorrotoa ezeztatzen dute, baita liskarran parte hartu izana ere. Beherago azaleko irudian Jokin Unamuno espetxean dauden 3 akusatuetako bat
ageri da deklaratzen. Gara egunkarian hau daukagu. Goikaldean lerroburu nagusia aurkitzen da eta hau dio. Altsasuko gazteek erasoan ez zutela parte hartu diote. Argazkiak epaiketaren momentu bat erakusten du. Komunikabide euskaldunekin egingo dugu aurrera eta hau da Berri egunkarian agertzen dena. Goian lehendabiziko argazkian Altsasuko gazteen epaiketa erakusten da eta izenburu honek laguntzen du irudia. Guardia Zibilei jo zietela ukatu dute akusatuetako 8 gazteek. Beherago, bigarren argazkian, Atxurrako ondarea animalien 113 grabatu izenburupean agertzen da argazki hori eta bertan Atxurrako irudi bat edo marrazki bat erakusten da telebista batean. Ondoan ezkerrean hainbat berri ditugu, lehendabizikoan beste preso batek eraso egin eta kubitua hautsi dio Mikel Albizuri, Reaun. Horren azpian Leire Rodriguezen senar ohia erruduntzat jo dute. Eta eskuinerago, Patxi Villa, Bora Angostreko zuzendari eta entrenatzailearen hitzak agertzen dira. Txirrindulari zarenean, hanketako mina izaten duzu, zuzendari edo entrenatzaile zarenean buruko mina. Beherago eta amaitzeko, mendiko lasterkarien selekzioa gaztetzen. Euskal Herria Erratiko webgunearekin bukatuko dugu. Goian ezkerrean, Guardia Zibilek deklaratuko dute gaur, epaiketaren bigarren egunean. Horren ondoan eskuinean, Nupen heriotza duinari buruzko jardunaldiak. Beherago ezkerrean jarraituz, Guardia Zibilaren bertsioa ezeztatu eta liskarrean parte hartu zutenik ukatu dute Altsasuko 8ek. Amaitzeko eskuinean, hirian barrena oinez ibiltzeko mapa sortu dute. Iruñeari buruz ari dira. Ea zenolako agenda dugun aste honetan. Gaur eta apirilaren 22 arte Burlatan pintxoaren astea ospatuko da. Pintxoa 2,20 euro balio du eta ardoarekin hartuz gero 3,50. Gaur arratsaldeko 6etan Yamaguchiko liburutegian haiku poesia egiteko tailerra eskainiko da. Haiku poesia edo literatura sortzeko metodo japoniarra da eta gehiago ezagutzeko esan bezala gaur arratsaldeko 6etan Yamaguchiko liburutegira gerturatu. Doakoa da. Gaur arratsaldeko 6ak eta 4 Mendillorriko liburutegian, ipuinaren ordua eta gehiago ere izenburupean ipuin kontalaria izango da. Doakoa da, baina gonbidapena behar da. Horretarako, ordu bat lehenago arratsaldeko 5ak eta 4 aurrera gerturatu ara Mendillorriko liburutegira eta doainik eskuratu dezakezue gonbidapena. Gaur arratsaldeko 7etan Nafarroako liburutegian Poesia femenina actual de Navarra en castellano liburuaren inguruko hitzaldia eskainiko da. Gazteleraz izango da eta doakoa da. Gaur arratsaldeko 7:30 Nafarroako museoan Los grupos de la Escuela Vasca la invención de una vanguardia tardía liburuaren inguruko hitzaldia ere eskainiko da. Nafarroako museoan aipatu dugun moduan eta arratsaldeko 7:30 doakoa. Bihar arratsaldeko 7:30 Milagrosako zibiboxean buruaren aktibazioa seminario zikloaren jarduera bat eskainiko da. Errutina eta aldaketak nola kudeatu daitezke memoria erabiliz izenburupean doakoa da, baina gonbidapena behar da. Aurrekoarekin gertatu den moduan, gonbidapena eskuratzeko Milagrosako zibiboxera gerturatu ordu bat lehenago, arratsaldeko 6:30 aurrera, eta han bertan doainik emango dizuete gonbidapen hori. Bihartik aurrera eta maiatzaren 19 arte planetarioan Flores izeneko erakusketa ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da.
Goizean lanbroa eta lainoa eguzkitsu egongo da, goi laino batzukin zeruan, hego haizea ibiliko da, temperatura maximoak nabarmen igoko dira. Asteazkenean zeruan laino gutxikin egongo da, goi laino batzukin bereziki egunaren lehen partean. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, temperatura minimoak nahiko igoko dira, maximoak mantenduko dira. Iruñeako albisteak ikusiko ditugu orain. Iruñean hasteko udalak maskulinitateen eraikuntzari buruzko eta berdintasunaren aldeko borrokan gizonek jokatzen duten paperaren inguruko jardunaldi batzuk antolatu ditu udalak aste honetarako. Erakusketa batekin IPES dokumentazio zentroan ikusgai egongo dena apirilaren 20 arte, mahai inguru batekin ere gaur arratsaldean emango dena arratsaldeko 6:30 Oinutsik eraikinean, eta hitzaldi batekin ere apirilaren 19an leku eta ordu berean. Iruñarekin jarraituz, pasa den astean 8 pertsona atxilotu zituzten alkohola edanda gidabaimenik gabe edota punturik gabe kotxean ibiltzeagatik. Konkretuki pertsona horien artean 6 mozkortutak harrapatu zituzten, bat txartelik gabe eta gainontzekoa punturik gabe. Gaur Iruña hirian arratsaldeko 6etan, Mendillorriko Zibiboxean nola hitz egiten dugun gure artean eta baita nola ulertzen garen aztertuko duen hitzaldi batek gurasoendako eskolaren 6hilekoaren amaiera emango dio 6hilekoari, barkatu. Blas Campos orientatzailearen eskutik izango da eta sarrera librea da. Lehendakaritza komisioa pentsionen produktu paneuropeo bat sortzearen kontra adierazi da. Horren ondorioz, hori dela eta, parlamentuari zuzendu da Espainiako gobernuak Europar Kontseiluaren proposamen honen kontra ere egiteko. Bestalde, Iruña hirian, Iruñeako genero indarkeriaren kontrako estatuko ituna ez betetzea salatu du eta udalak betetzeko konpromesua hartu du. Lana sustatzeko edo bultzatzeko helburuarekin, Iruñeak autonomoei, enpresa sortzaileei, profesionalei ere eta mikroenpresei zuzendutako cowork espazio bat bultzatzen du. Jose Maria Iribarren ikastetxe publikoaren eraikinetan edo instalazioetan kokatuko da cowork espazio hori, eta interneta, argia, ura, klimatizazioa eta garbiketarako materiala izango du. Ordutegiari dagokionez, hasiera batean, astelehenetik ostiralera goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00 arte, irekita egongo da nahi duen guztiendako. Hiriko mugikortasuna errazteko eta sustatzeko, udalak mikrominutu deituriko proiektua garatu du. Horretarako, Iruña metromapa bat balitz bezala marraztu eginda, oinez ibiltzerakoan distantziak eta denborak ongi neurtzeko. Ideia ez da berria, mundu mailako hiriburu edo hiri ezberdinek horrelako ekimenak aurrera atera egin dituztelako. Orain Iruñaren txanda da eta planoa leku fisikoetan lortu ahalko da. Konkretuki mapak erakusten dituen puntuetan. Mugikorretarako aplikazio bat sortuko da ere. Iruñako udalak pertsona errefuxiatuak hartzeko akordio bat onartu du. Horretarako, estatuko administrazioan parte diren langileria teknikoari gonbidapena luzatu zaio. Baita erkidegoari eta udalekoei ere, migrazio gaietan inplikatutak dauden elkarte, kolektibo eta ONG edo erakunderekin batera. Honez gain, elkartasuna adieraziko die udalak eta hitzarmen politiko eta sozial bat bultzatuko da, babes protokolo bat, harrera humanitarioa eta pertsonen integrazioa bermatzeko. Atzo Altsasuko gazteen epaiketa hasi egin zen,
eta bertan akusatuek liskarran edo borrokan parte hartu izana ezeztatu zuten, baita Guardia Zibilarekiko gorrotoa izatea ere. Gaur Guardia Zibilaren txanda izango da. Finantzatarako agente bat behar da Iruñan, ekonomia edo enpresaritza arloko unibertsitateko titulua eskatzen da. Merkatal kontratua eginen zaio, kurrikuluna bidali kanodan@mafre.com elbidera. Telekomunikazio edo informatika arlorako ingenieria behar da taxoaren. Telekomunikazio edo informatikako ikasketak eskatzen dira, mugagabeko kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali fruiz@engine.com elbidera. Montaketa eta konponketarako langile bat behar da makinari arloan dakiena. Elektromekanikako erdi edo goi maila eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali interesatuak sat@baskulasbi.com elbidera. Arropa denda baterako saltzailea behar da Iruñan, beharrezko ikasketak derrigorrezko bigarren hezkuntza. Behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali administrazion@nudek.es elbidera. Asteburuetako erizaina behar da Iruñan, erizaintzako gradua edo diplomatura eskatzen da, 6 hilabeteko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali trabajakonosotrosos@soleraasistencial.es elbidera. Elektrizitate edo elektronikako ingenieria behar da Iruñan, ingenieritza teknikoa, elektrizitate edo elektronikako gradu bat eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali maltolagirre@cde.eus elbidera. Psikologo klinikoa edo sanitarioa behar da Iruñan, psikologo ikasketa altuak eskatzen dira, 18 hilabeteko kontratu eginen zaio. Interesatuak kurrikuluna bidali info@tdhsarasate.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.